Gau eta egun euskeraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Gaur berriro aditzen gora eta bera, ze aspergarria. Bueno, gaur oparitxo batzuk eman Hala, ze egito, eskerrik asko. Zergatik. Egunon ikas estimatuak. Egun ikasle, zer egingo dugu gaur? Utsi esplikatzen. Kontxo, nire karpetastu zait. Gaur, adiztenkoak emango dugu. Joan, ibili... Noa... Begitrukea erosi ezazue, denbora azkar pasa egiten dela eta erosi animo ume, 2,50 euro truke. Begitrukekin ondolo egin eta irakasleak ezer ez jakin. Erosi eta erosi. 250 euroren truke eta deskontua 2000 bat. Animo eta animatu zaitez! Animo! Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespat nire nahia da baizik. Etxean ¡Hostia, es que no gaste, cállate ya! A ver, chañaos, ¿cómo se va? Egunon irakasleak. ¡Cállate! Begitrukea erosi ezazue, denbora azkar pasa egiten dela eta erosi animo ume, 2,50 euro truke. Begitrukekin ondolo egin eta irakasleak ezer ez jakin. Erosi eta erosi. 250